UGB sindikatua eta Lurtzaindia elkarteak Bidarrain izan den laborantzalur baten salmenta espekulatiboa salatu dute gaur. 41 militante salmenta arduratzen den notarioaren bulegoetara hurbildu dira, salmenta bertan behera ustea aldarrikatzeko. Arratsaldeon ikusentzuleo, gaurko saioan Bidarraiko laborantzalurren salmenta aipatzeaz gain, Mairu musika taldea aurkeztuko digu Aitor Zabaleta lankideak. 6 musikarik osatzen duten talde honek bidei berezi bat proposatzen du instrumentu tradizional eta sintetizadoreen bidez. Ongi etorri iparraldearen orenera! Azparneko laborantza lizeoko ikasle batek bortxaketa salatu du Baionan. Baionako prokuradoreak baieztatu duenez, gazteak salaketa aurkeztu du urtarrilaren 10ean gendarmerian. Prokuradoreak dioenez, gertakariak Baionan iragandira iraganden asteburuan. Salaketa aurkeztu eta Frantziako polizia gertatutakoa ikertzen ari da, Baionako fiskaltzaren zuzendaritzapean. Bidarrai herrian 16 hektarea laborantzalur modu espekulatiboan salduko direla salatzeko ekintza egin dute gaur Elbe eta Lurtzaindiak. 90.000 eurotan erosi ditu lurrak Paris inguruko asurantza artekari batek, alegia erosleak ez du laborantza jarduerarik eginen. Ekintzaren helburua Baionan kokatua den notarioaren gana iristea, erosleari gibelerat egitea eskatzea galdegiteko eta ez dezan horrelako kontratu gehiagorik sinatu. Eskatzeko gure desadostasuna erakusteko, Bidarriko Herrikotxeak mozio bat izenpetea du behaz desadostasun hori erakusteko eta notarioan gana dinagira erakusteko, ez dutela notario horik joketri hori baliatu behar, hanu propriete saltzea, nor nahi hola, lujak behar diela, laborantzako lujak hasteko, laborantzako luj egon diten inalain. Poliziak baina sarrera debekatu die bertaratu diren militanteei eta tentsio uneak ere izan dira. Hitzordu haukan arte ez zirela bertatik mugituko esan diete baina, eta negoziazioen ostean, delegazio txipi bat sartzea onartu dute notarioan. Elbe, Lurtzaindia eta Hautetsi talde bat, Bidarrai, Urruña eta Makeako auzapezan gain zuzen sartu dira. Bidarraiko Herriko Kontseiluak jada salatua zuen salmenta hau. Herriko etxalde tipi bat saltzen dena, etxea bera saldia izan da deia dira urte bat, eta hor 16 hektara mendiko lujak dira gehienak, eta etxean itzulian bizpahiru hektara luj. Horiek saltzen dira, lahatonoita 10.000 eurotan, behaz, hanu propriete, paistak asurlantzetan hartzen den gizon bati, sorzdun bati, en fet. Laborantzalurrak jabetza huts gisa saltzen dira askotan azkenaldian, alegia etxe bizitzatik separatuta. Gisa horretan, saferrak, hau da laborantzalurren zaintza arduratzen den egitura publikoak, ezin du lur horiek erosteko izan ohi duen aitzin eskubidea baliatu. Pentsatzen alda, prezio hori ororen buru doblatzen dela. Diadanik espekulatiboa da, eta hor gainera emendatuko da ere gozamenaren gatik. Eta gero bigarren gauza salatzen duguna da, biztanda usaian bezala ez dugula normal atxemaiten erosle batek erosten duelarik ez delaik laboraria. Eta hojala da, ez da laboraria, behaz laborantzako erabilpena galtzeko arriskuan da. Behin eta berriro gertatzen ari da eta Arbonan gertatu bezala utziko ez dutela eta burureino joanen direla esan dute militanteek. Hor bada huts bat, jadanik jaz Arbonan salatzen ginuena eta beharrezkoa da, zinez, bada urgentzia bat legea aldatzeko olako gauzak ez ikusteko. Horen bat inguru egon dira delegaziokoak bilduta eta azkenean notarioa erretiratzea lortu dute, baldin eta alde ezberdinen artean ez bada onespenik, alegia herriko etxeak ez badu salmenta onesten. Eta dagoeneko, Herriko Kontseiluak salatua zuen salmenta datorren astean eginen dute beste kontseilu bat. Lorpena beraz, Elbe eta Lurtzaindiaren hitzetan. Mairu taldeak bere lehen lana plazaratu zuen iazko udaberrian, taldearen izen berbera duen lana hain justu.
11 kanta, 9 musikariren sorkuntza gorpuzten duen diskoa, baina zer da Mairu? Lagun kuadria xelebre bat, azteko, eta ari gira bila, Mairuaren bila, ari gera 9 Mairutxo momentu honetan. Mairu pertsonai mitologiko bat da, eta horren gainean hori nahitzen gira bilatzeko gure musika. Beraz, behatzu Mairutxo, heldu gira mundu ezberdinetatik musikan. Beraz, bilatzen ari gira zer den musika, piskat. Gure hartan ditan duguna. Instrumento tradizionalak, sintetizagailuak eta perkusioak esango nuke, eta gero 9 ok dakarkun musikan jakintza edo gustuak edo nahi duzun bezala deitu, eta hori dena elkartzia, nolabait. Horregatik badu erro bat musika tradizionaletan edo pixkate trantze gauza errepikako horretan, baina zabali gaude datorrena hartzeko eta lantzeko. Musika psikodelikoa, transmediebala, tekno euskalduna, etiketa bat jartzea zaila dela diote, baina argitako beraien musikak. Bidaia, zaten duen Mairu, hastapen batan histori bat egin duen kondatu. Ez gu oraindik finkatu historio bat, baina kantu bakotxak badu horako kolore bat, sentsazio bat. Ez badugu kantu bat mugidetzen dena, beste bat suge, beste bat ibili, beraz. Horako bidai batzuk proposatzen ditugu, baina ez dira oraindik finkatuak. Baina behingotz bakotxak bidai atzaren dugu. Baita beraiek ere, beren kanten barna, sentimenduen uinen gainean surfean osatu dituzte usu beren kantak. Diskoak nolabait hau guztia finkatzeko aitzakia eman die. Bide hori hasi dugu duela 4 urte gutxura bera, eta barzen momentu bat nun finkatu barzien kantuak. Beraz, atera dugu diskoa, eta diskoaren bitartez planteatu ditugu gutxi gora bera kantuak. Baina baitugu oraindik kantu asko prestatzeko, eta behar momentuan zuzenezkoak lantzen ditugu. 9 lagunek edo Mairuk osatzen duten orkestra txiki bat bezala ere izendatu dute batzuek, talde aski handia eta xoko askotatik elkartuak, baina lanketa hori nola egiten da? Jendak ondo antolatuta, eta nire kasuen behintzat musikari emanaz garrantzia. Nire aurrenengo plana beti da musika, eta mendia hor geratuko da, edo menatzekaldian behar ba. Eta horrela, musikaren alde, denbora horta emanez. Eta beren musikaz gozatzeko besteak beste, helduden urtarrilaren 20an Ziburuko plazan izango dira Baltsan elkarteak antolatutako gaualdiaren baitan. Guk ere, Hendaiako Gaztelu Aretoan eskaini zuten kontzertuko irudiekin agurtuko zaituztegu. Izan ongi, arratsalde ona izan, eta bihar arte.